Gaueko 12:28 Artolak eta Salaberrik ezustekoa eman dute San Mateo torneoko lehen norgehiagokan, kanporaketako lehen norgehiagokan. Logroñoko Adarraga pilotalekuan jokatu da partida, aspaldiko partez profesionalen jaialdi bat izan da, Errioxako hiriburuko pilotalekuan, aspaldian baziren jaialdi ugari, baina azken bolada honetan ez da bakar bat ere izan, eta gaurkoan aspaldiko partez, eta aste osoan zehar ere, Errioxako pilotazalek bertan zuzenean pilotaz, goi mailako pilotaz, gozatzeko aukera izango dute 22:15 irabazi diete, Artolak eta Salaberrik Zubizarreta eta Albizuri, bi bikotentzat lehen norgehiagoka izan da, eta partidak fase asko izan ditu, eta denak aztertuko ditugu. Esan dugu ezusteko eman dutela Artolak eta Salaberrik, baina partida hasieran erabat nagusi izan dira, batez ere Ruben Salaberriren zeuden zalantza gehienak, denbora luze sorbaldako lesio baten ondorioz, gerrialdeko lesio baten ondorioz, min hartuta egonda, eta, ez da gaur berragertu noski, baina lehen torneoa edo partida garrantzitsua izan du gaurkoa berreskuratu zenetik, eta oso garrantzitsua zen, beretzat gaurkoa. Eta ia esan bikain baliatu du enpresak emandako aukera hau Iñaki Artola oso on batekin, eta partida hasieran erakutsi dute 3-0 aurreratu dira. Hala ere gero, Iraitz Zubizarretak ere erakutsi du jokatzeko zegoela. Udaren bigarren zatitik aurrera batez ere esan nuke Iraitz asko jokatzen ari dela, ez da aparteko distira erakusten ari, hori logikoa da, oso zaila baita hori, baina behintzat kantoak amaitzen, atzean ere, hasieran ez bezala, hasieran Joranderrek sufritu du, pilota asko eraman behar izan ditu oso behartuta 7.-8. kuadrotik, eta gero horrek noski Iñakiri abaguneak ekartzen zizkion, esan Artola oso fresko ikusi dugu, batez ere sotamanoarekin zenolako zuloak ireki dituen, ezkerra irez ere oso bizi, eta benetan joko bolada gozoan da, alegia arraune honetan, eta San Mateoetako torneoan ikusiko dugu nola joaten den, baina lehen oztopoa behintzat gainditu dute. Gero baina 7 eta 3 aurreratu dira urdinak, hor esan dugu Iraitzek distira handia atera du, Albizu ere dominatzen hasi da, eta hor behar bada pentsan zitekeen lautanturen aldearekin eta kontuan izanik 7 tantu seidan egin dituztela Zubizarretak eta Albizuk, behar bada Artola eta Salaberriri partidak ies egin ziezakiela, baina ez da horrela izan. Hor une batean Rubenek asko dominatu du berriz ere, atzean Iñaki jokoan sartu da, eta hor hasi da Artolaren erakustaldia. Txokoan batez ere ikeragarrizko mina egin du Aleiarrak. Goizean esan dugu dena Iñaki Artolak Ruben Salaberriri zenbateraino laguntzen zionaren baitan egongo zela, ikeragarri asko lagundu dio Artolak, eta horregatik eraman dute emaitza, horixe, 7-1 partzialera, pentsa 12-8 iritsi dira bigarren etenaldira. Iñaki ikeragarri jokatzen ari zen, Ruben ere, eta gainera bigarren zati horretan Jorander Albizuk berakadan nabarmena eman du, eta horren ondorioz Iraitz ere aurrean aukerari gabe geratu da. Gorriek asko jokatzen jarraitu dute, batez ere Iñakik aurreko kuadro horietan erakustaldia eman du gaurkoan Aleiarrak, eta pilota oso gutxi galdu, baina ez erakustaldia eman bakarrik tantoak amaitzen, baita pilota mugitzen ere, eta bete-beteko partida, esperientzia handiko pilotari batena egin du gaurkoan Iñaki Artolak. 18 eta 10 aurreratu dira, baina gero apur bat partida ekarri dute, 15 eta 20ra, hor Ruben ere akatsak egiten hasi da, Zubizarreta eta Albizuk behar badaia da partida galdutzat emanda zutenean, edo erreakzio bat presio gutxia horekin emateko beta izan dute, baina jada ordurako berandu zen, azkenerako 22 eta 15 amaitu da, eta ondorioz Artola eta Salaberri beste 2 partida izango dituzte gutxienez San Mateo torneo honetan. Beraz, lehen ez ustekoa, eta gogoratu, Artolak eta Salaberrik 22, Zubizarretak eta Albizuk 15. Logroño.